Denok zur, denok zur, zarena, zarela berdin du. Ez da zure arazoa soilik, ez da zure errua, ez da nahi duzuna izan zaitezkezu. Zarena izan zaitez. Denok zur, zarena, zarela berdin du. Etxean, kalean, munduan zehar libre izan.
elektrizitatean banaiz, lurrean idatzirik geldituko naiz. 25. Emakumearen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna da gaur. Egun garrantzitsu honetan, emakumeak historian zehar jasandako eta oraindik jasaten dituen apalkuntza, irain eta abusuei ikusgaitasuna ematea da xede nagusia. Urtero, milaka pertsonek hartzen dituzte gure herritako kaleak gutxietsita dauden hauen ahotsa entzun dadin, pairatzen ari diren hori aldarrekatuz. Hatik, azpimarratu beharrekoa da, ekintza hauen aintzindari eta partaideren gehiengoak emakumeak izan ohi direla. Eta gaur, egoera hori beste aburu baten bitartez plazaratzea izango da geure jomuga. Arestian aipatu bezala, egia da maiz gizonok nolabait baztertuta sentitzen garela gaur bezalako egunetan, emakumeen guda izango balitz bezala soilik. Onartzen dugu, sarritan inguruan ikusitako zenbait jarrera, utxal bilakatzen ditugula geu gizonok. Horrek, inkonstienteki ere, konplize egiten gaitu. Inguruan gertatzen diren ekintzak ez salatzea, beste alde batera begiratzea, ez baikara geu izango lehen salataria hartaldean. Edonola ere, arreba txikiari antzeko zerbait gertatuko balitzaio, beste modu batera jokatuko genukela irizten diogu. Benetan, memento horretan, konturatzen gara, egoeraren larritasunaz, emakumeok sentitzen duzuen haserreaz, ezintasunaz eta apalkuntzaz. Hori dena, ez baita genero zapalduaren borroka bakarrik, denona baizik. Gogoeta sakonek, konklusio bat ondorioztatzera eraman gaitu. Behar bada, emakumeok, oztopoz betetako bide honetan, gure elkartasuna behar dutela. Azken finean, garaipena denona izango baita. Gaur, horregatik atera gara kaleak hartzera. Egun honi merezi duen lekua eman diezaiogun eta etorkizunean azaroako 25 baten beharra egon ez dadin. Legu esan nahi du nahiko, planto eta bai ere hemen gaudela, baina baita ere babesa eskaintzeko modu ere bada ez dugula, indarkeritik onartzen gure onarpenik ez dugula. Hau izan da, hemen zaretenen konbidapen luzatzen zaituztegu garrazikada honetan parte hartzea. Horrek zein animatzen da, ala bat, ala bi, ala hiru